Kaixo ta gabon aizkorripetik, leku eder grazikoa, Araba eta Nafarroa bertan, muga bizi guzikoa, betidanik du fama, izan dela zegama, garrantzi berezikoa, Gipuzkoaren azken herria, eta lenda bizikoa. Gipuzkoaren azken herria, eta lenda bizikoa. Hostia, zei zart du zaila. Aizu! Mundi zatoz? Mundi getar gara eza. Zestatik? Zer, argila piztuta da magizu. Zer, itzaldi ingoizatik. Gaubian atean eza? Gaubian atean altzea. Atzo gaubian? Ta zein dezu? Korrika, zein web? Korrika, baina korrika nundik? Zestoatik zehamara. Zestoatik zehamara korrika? Korrika. La madre of the god. God, mother's god. Mother's god. Ba, kizu zeba, nahi nunitia zegama izkorri itea ba. Bai. Zer hona eber. Igual ike itea ukikoet. Ba, oi karrera. Forman, no? Forman altzaude zu. Forman. Zu forman zaude. Betu nora, no? Zu forman zaude eta ni naiz Lufthansako pilotu. Eta, xo, bitu, bitu. Bueno, bueno, itxure maitzatzen da, gazo. Ai, bat, atzien zadakazo. Kolikuantzako sonda. Kolikuantzako zer izan, kolikuantzako. Una, una. Una. Esan jostizu pagura zola. Usaian zango eta ondo komeniz. Usaian zango. Zertakatu zain, balak izu zertako elkatu erriko zaten nahi ondo. Zertako. Zuri pititu ezartu eta zonda ez dela ibiltzeko. Ez nekin udazekan ibarrun. Uste nun dana ean zen duen. Bueno, fresko nago, ahimintzen. Baina, fresko zaude, fresko, eh? Eharri pixkate bakat. Eharri pixkate ean, bi, etzako nima ean. Segundo, guaxua. Ure, izango ez da. Bai, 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 bueno, ordu gaur, segama, zan dezu, herri historikoa, balakizu zea, Zumalakarregi generala hemen hiltzan, hemen gobasarri batean, segaman. Hemen, eh? Behi ditu, bekarri zuen hemen batalla batetik, eta segaman, utzi eta hemen txiltzan. Ni gauzat, enekin herri txiki inferno handiteko, hainbeste gauza jakin berritunik? Bueno, ba, jakiti ondo do, bakizu esaten zuen bezala, zeak jakin duriek ez du tokirik okupatzen. Esan nean bai, oi azpi guztia enziklopedia ezbetenik jonda. Bueno, ez que haizu, pertsona leitua zea. Bai, leitua, bai. Oida, kriston duina. Zardia, eskietzeko, zardia. Zesan antzako banderilako, zardia. Hemen zesenik ez da. Ah, bale, bale, bale. Nordik, hau dia, bai, oine zibiltzeko. Oine zibiltzeko, bai. Azko etxe ebilizu. Ez, zure ez dakit, eh? Bai, bueno. Maki bat utzi, ez da, nire kosombratzen. Artu bitak, nire oitu ez. Bai, bai, bueno, nik makila zea manot. Ingletarako mariskatak bezala hola jarrita. Nonde nahez ojur? Hemen, eh? Hortik. Eliza hor doa, zik herri jare onduan engoa. Txukuna jarri zea, eh? Txukuna jarri naiz. Ez guzti jau da, unia bezkula, eh? Ai, nire, hau behar pasientzik. Pasa. Gabon zegama! Ongi etorri zuen herrira. Zertzaitza, nahi portila behiran? Ez, ez, atzakaldia ber buztila dakazun behiran, egon. Zer, leguan, zera, freskotasune harra, mantzen duen. Freskotasune? Buztialditan zendo.
betxu gauzat esan bezut. Okurriu, eh? Okurriu berri zenei ura botatzia bizkarreti bera. Zazu ez zerre normala okurritzen. Lasai, lasai, ez muztitzeko beira. Gaur sistema karriet, ez ura zenteko. Japa, japa, pistola zala. Japa, zeka hori abeira, hor begozo, earrazkoa. Oferta no ziren, media marketen. Nun entxufa borde zuere. Entxufatu? Hau, hemen txebeira. Bueno, ba, zu blai onzea, erraki sekatuta zaude, baina niko ez dekaur humorez blai segamarrak eldituko diala. Segama ezagutzeko prez zaudete? Bai, ez da? Ba, Gabon, Segama! Gabon! Si, bai, jente kambio. Egunon, eskatxo. Kaixo, egunon. Zer eskafolita, erdietan. Ez berri albengoa. Ez, zestu ara naiz ni. Ah, bai da, zagutzen dut herri polita baita. Abai? Bueno, ni miren, zu? Ani Josepi. Opa, Josepi. Ba, zemuz. Ba, osondo? Barkatu zazu esatea, baina daukezu aurpegi bat oso lo gutxi indako. Ai, gaur ez dut oso ondo loikin. Ba, nahi bat ez unik prestatuko dizu munduko kaferik onena. Munduko onena esan ezu? Jendek esaten duen ez, bai. Guazen, kafe bat, ja. Hola, goizian goizetik. Oso ondo? Opa, kaixo! Hemen ondo! Oso ondo handiz! Bueno, a ber, ba, kafez nori? Josepi, hemen beira inaiz, ea ber sekretua zein den ikusteten? Bueno, hori izaten da, bakoitzeste eskua daukagun. Ah, eskua da, importantia! Ondo estutzea hartzen dezunen, eta hemen ondo estutu. Josepi? El toquecito! El toquecito, el toquecito! Tokala ateratzen da kafea oso potentea. Hemen dator, munduko, kafeik, onena. Benetan esango zut oso oso nadola. Munduko, kafeik, onena. Erate nahi naiz. Hori bai. Ez tarrila erraintzat. Haizu, Josepi, nik hau hartuta gero. Kiro laiteko maua, no? Bueno, ba, nire egiten dut step. Eta nahi da duzu, nirekin probatu. Step? Step. Baina ba, ten forma jarriko gara orduan. Zatzen? Nila perotun, tiz. Guazen. Guazen. Guazen, guazen. Aizu gaurrak hau eguraldi ja, izugarri ja, hemen, parkian eoteko. Oso edarran eska. A ber, eukia zu favorez. Primeran. A, prest. Zer musika jarri berdez? Nik egin bat egiten dut Rafael Akarrakin. Nik ere garen gustatzen zatu, bere musika. Rafael Akarra? Esplotame, esplotame, esplo. Esplotame, esplotame, esplo. Abesti hori ikaragarri gustatzen zait. Hemen txajarrik. Hori jarri zazu hor. Nik goet jertzea, otxamarrak endu. Bai. Ogoet ez zukentzea, porque bukauko dugu zopa egin da. Bai, ba. Venga. Ja, prestaude? Listo. Igo eta jetxi. Igo eta jetxi. Baina bezuak. Ai. Moitu fiskata, bezuak. Venga, venga. Hola, hola. Venga. Voy al batea. Berri. Horba. Bestia. Explota, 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 explota. Hori da, tanto izan. Gora, eta bera. Ai, ai, ai. Mucha marcha. Iru. Galdu inaiz. I. I, galdu inaiz. Iru. Iru. Iru, bestia. Ai, gaskin. Mi, juiru. Iga, ma. Explota, explota mi corazón. Explota, explota, explota mi corazón. Gora. Guai. Zabera. Hori, guai arrap. Bata arrapatzen eta aldoi, daiz. Venga, gora, zabera. Venga, gora, zabera. Eskalditu. Baga. Martxa! Alde bat eta bestea? Beste aldea! Ai, zinbide, txuzte pasau zatzu, bio politxe! Esplota, esplota, mi corazón! Esplotatu zaude! Esplota! Heiki! Ai, Josepi! Nola zaude? Ondo ez, eh? Etxe polvo! Aizu, Josepi, oso ondo ikusi zaitu Rafael Akarrakin, eh? Jareke harki esateu. En el amor, todo es empezar. Bai, bai, nik horrekin badauket historia. Zerrekin? Beda, momentu enta dakaet bikotea, baina ezagutu non gaztetan, 13 urte nituenean.
Zure bikotia zautu zenun amairu urte zenitu nian. Bai. Eta ordutik batea zaudete? Ez. Ni junitzen nuda baten, izala baten etxea, legazpira oporreta. Eta nire zautu nuna, ikusi eta fletxazo. Momentotik. Momentuan? Bai, momentuan. Eta kun gauen horiak. Eta la noche mi pensamiento, neska? Zola, ze pasatzen ari izan, Josepi, ze pasatzen ari izan izu. Josepi. Eta, klaro, ni deseatzen. Eunez altzeko baiz ikusteko. Egon zan? Ba, baida, egon baten baginen biokola, zutan ikaren bezala, bai. Eta de repente emanio musu bat. Uai! Eta galditu zanan plantauta. Zuk emantzen nion? Nik eman nion. Ai, ama! Eta txien ez erresan. Si me ha gustado o no me ha gustado. Ez errez! Fastidiat, Hala, ba, gelditu nintzen, horrela. Hala. Ego, a ber, hore, duda horrekin gelditu nintzen, labra gustau, no labra gustau. Eta, nola txien ez erresan, ba, bueno, hori ez da, hor gelditu ginen, asuntoki. Ai, ba, la pera. Eta gero, ba, bueno, pasatzen denbora, eta neuken buruan, baina, eta akordatzen nintzen tarteka, baina pasatzen denbora, berrogeita lagurte ikusi gabe. Eta gero, nola topatu zenun berriz? Ba, behida, ni joan izan legazpira, izababa bisitatzera zerren egoitza, orduan, seginen, izketan, esan, nik ezagutu nun gara, hiartan mutil bat, que me movía el tapete. ¿Que me movía el qué? El tapete. Ori, ¿zer da hori? Hori novela tan esaten da. Pues que te ponía mariposas en la barriguita, chica. Ah, vale, pues te gauza bat pentsatzen nuen, te movía el tapete. Ne lengo sa que sentzien, ma, mita arteka mutila ikusten dut. Urrengoen ikusten dianen, galetuko dut abergo garratzen dan zuretaz. Eta urrengoen jata bialtzen dit, bere zenbakia, esan ez, haz lo que quieres o lo que puedas. Eta deitu egin nion, telefonoz. Gauza bat. Berrogeita lagurtu eta gero telefonua lortu, eta deitu intzen nion? Hoxe, deitu nion. Kanola zion tapetia? Ba, pil, berreo. Pil, tapetia, pil, hombre. Ze nervillo? Donde hubo fuego, cenizas quedaron. Ze nizu esate? Ze nervillo? Ah, orduan bai, jarri nizela nerviosa. Eta esan, bera akordauko etea, ni ikusita. Akordauko eta akordauza. Hombre! Eta orduan, ba, ziginen geratzen, eta irugarren egunean, konbidatu zidan bere etxea faltzea. Eta super ondo. Hirugarren egunean ja etxea faltzea? Claro. Eta oso prestatu zien afari bat. Bai. Vamos, de lujo. Se preparau zizon? Galetu intzen aber mariskoa gustatzen zitan esan joan baiatzen. Gehien bat giz galak eta ez uzi galak, agero postrea platano txokolate. Platano txokolate, bien. Txokolatea badakizu. Mundiala. Eta bizte museo manian. Beste museo, oste berriz. Ba, berriz, hor ja pixkat espabila uzak. Menos, vale, eta bengar, Eta ben gare, elkarrekin, hiru urteia, pasata. Ze polita? Oso histori polita. Ni, a ber, horako zehose pasatzen zaiten, oa histori politan bato? Balda uketzu mutilik. Balda uketzu mutilik. Porque hemen zian mandare mutil batzuk. Bai, Jatorrak. Eta soltero asko, Soltero asko aldo, zeh, amai. Soltero, bai. Buelta, eman berko atordun? Balda ukete txen semea. Baina baki zehose pasatzen zaiten. Que no se decide. Hay que espabilar. Ay, bak, harrapau. Aro, ba, gustatzen zaio, eta ez da trebitzen ez esatea, eta gero, beste bat atzetik etorri, eta le levantan ala txikaz, que le gustan. Aman antzik ez du, orduan? Bat etxo. Aman antzik ez du? Zer bat urte ditu? Oitala urte. Gaztetxo. Gaztetxo. Espabilau beharko balako baten. Bai, oitala urtekoak egila da gaur egunean forman daudela. Oitala urtekoak. Hombre, ne gustatu zaizkit. Haizu, Lazer bat izan da zurekin otia, musa handi bat. Bai, nire pozten ez zautu. Zer ondo. Josepi! Segi! A ber, Hola! Josepi! Txikila naiz, atzekoak ondo ikusteko, aproitza bingo eta Estepa. Josepi, zurekin kafia hartu nunetik, hemen abil. Gora, bera, gora, alde batea, bestea. Garbi dao, Rafael Akarra asko gustatze zaizula. Danu gustatzeko Rafael Akarra, baina Josepiri baakit nik zeba.
bere maitasun historioakin zerikusia ondila dakalako. Entzun ondo. Oindala, 44 urte, Juliani emantzen joan, lehenko mutxua. Ta jarri zitzaizun, bihotza, kaliente, kaliente. Kaliente, kaliente. Gero denbora pasazan, denbora asko pasazan, eta zitak eukizituzten, eta afai bat, afai ehar bat, eta afaian postria, platanua txokolatiakin. Postria eta gero hauek eukizuen fiesta, que fantastika, fantastika, fiesta, que fantastika, fantastika, fiesta. Oi, fiesta. Eta beste gauzatxo bat barkau, baina Julian, espabilau zaite, ze berrize kalabazak eman ezkio, Jose Pi kantauko izu, adios amigo, bai bai zen. Bai, bai. Bueno, bakizu, hemendik aurrea amodillua aitea hegoaldea jun berrian, legazpira jun berko deuda, no? Beste mesu bat zuen, bale. Zegama, 1500 biztanle inguru dituen Gipuzkoako herria. Goierri eskualdean dago kokatua, hementxe. Historikoki pasabide garrantzitsua izan zen Zegama. Iberiar penintxula eta Europa lotzen zituen Asturika Burdigalan bide erromatarra Zegamatik pasatzen zelako. Eta hori bai, etxe garatek baino kurba askoz gutxiago zituen. Eta ikusi den zon bezala, ikusi zen marmola, erromakua, bi apia, ikusi, zen politxea, marmola, honek udaran fresura, matek, jas, mutura jareta, jap, opa, freskizun, jap, venga, Burdigalan. Ara, persona bat, guazen ez dautzea. Kaso, unon! Hore, unon! Zer moz? Zer galdutao! Hemen, txe, bisitan, herrin! Ondo, ondo! Pozten nahi zizautzeiak, nola ezen azu? Ni, Joseo, Josecho, patzai Joseta, bai. Jose, ni Mikel urte askotako. Bai, Mikel. Markatu Joseta, itxura horrekin zer... Deporte eta. Nun, Jose. Gimnasio joan? Gimnasio. Ah, bale, bale. Nik ez da. Hemen taberna ikustet, Manolo taberna. Bai. Izar, bai, itxik jau, irik jau? Ez, ja, 2006-en itxin. Ah, bale. 2006, bai. Ah, zuri alda taberna. Bueno, lau sendidena. Manolo zein zan, familikon bat? Manolo zan atxeta, gero Manolo digarren anaie. Bai, harki, orduan toki historiko hau, ez da? Bai, bueno, historiko, bai. Zaman. Pulizia desente indiona. Bai. Zamako herrita, bai. Izar, zei bende jarri da gaten. Zei bende, jo, a ber, saltzen deno, baina. Ah, saltzeko goguekin, saltzeko Mali, ba, zarengo, edo. Zio, zazia pasau gizu, edo. Zentro de ciudad. Zentro, bai, bai, de town, downtown, bai, bai, bai. Oixe, azkazu, Elisa, hortxe ayuntamendu bat, hemen txek, Manolo Taberna, idealista, punto ez. Zerekin ordaino barko izu, baina. Baina, bueno, gero txiki infen ondire, aprobetxatu, pixkat, ze, anuntzi jo pixkat ditu. Ez hau zio bau dago, Manolo Taberna, bai, jarki, guen ba, Manolo Taberna. Torriz, aurreaino. Bai. Bueno. Bueno. Hemen txepa gadi, hoxea? Bueno, hemen gaude Manolo Tabernan, ez da? Hoxea, Manolo Tabernan. Hemen mailotak eta magina kolezio bazkazue. Bai. Gaina ez edo zein mailotak baizik eta indura inik usten egin nahiz? Hemen dago lehenengo zea, 80 idazako mailota. Bai. Gero, 83 giro bat aturre idatzitun bi. Bai. 82 banestoko kamisita, turreko mailota. Bai. Eta, Jose, horre zea, banestokoak ikusten dituta, baina Reynoldseko gare bada. Reynoldseko gare bai, hori izana. Kepargala, na? Kepargala? Kepargala. Usatza, errekon bat, errekon bat. Horrek esan zean, zean, kristona arrakazta eukizan, Espainiako prensa guztie, laurita zortien trola, bulta Espainiako ritua, periko delgado gizona. Ah, kepargala! Indulen entratuko bazkazue, indulen entratuko? Bai, bai, egiten de urtean behin, bi urtez dela bazkari bat. Eta beki nola anekdotaren batu badakazu? Turrea jute ginen urtero, alpetan anginena, zestrierren, tajare harrapatu zuen, kiakutxin irazi, eta gu justu,
Ba, lau lau ninen, ha? Normalen ezaunei hartzen ziek, ez da? Bai. Nik urbotila eta gure hartu ziek, da, gero arpegi hau batatzen ziek, kabron! El agua que me diste me hizo mal, la pajara que tiene. Zut, indure niudo eman da, la pajara! Zertan, ura? Eman zen dikena? Ura, ura, ez, zehama, zehama, ura. Zehama, ura, eman. Vale, baino, kasualidadia. Kasualidadia. Gero historio oso proite, hemen guarde, diario Navarra nintzen, elkarrizketa bat, ¿cuál es el día que mejor has pasado o más tranquilo? En Zegama cazando, claro. Franco y desde la uso, botatzen tía pata. Verás, Indurain, Zegama da, eise, torces. Va, eise da, vale. Bueno, es fea nahi, que estaba Indurain, prude, de quinta, va, torces. Ay, va, Dios, vale. Verás, ciclista, mítico, asco de torces, diga. Va, va, hau beti izan da, herri, txinundari. Va, va, va. Beste kirulen batekin baldak ez berra, erazin jo. Va, irrelazio handi futbolak indago. Futbolare bai? Zekin poku ezeate, jake diga bat. Gaitza hundi, Gipuzko arra izan da, Realza de, Galak eman dion posa gino. Eta hola, rekordon bat egon hona bakazu? Rekordon ega bizin Gijona juninanen. Ah, zea, liga irabazen zunean? Liga irazken dune. Uizan zan, laroita batien? Laroita bate. Zea mati autobus bat juninan, pankarte eginda, ikurrin eginda, gero Realak tituloa esken izien, erdi autobusen, erdi guztitati. Ama horrekinako amai, zea mati, lau lau junginena, osferin jarri, pankartea. Pankarta, hemen da. Hemen txedaukau, pankarta historikoa, laro gehieta bat bakarren urtekoa, hartza suertik, hau zea main diria zabaltzia bezala bat, ha? Bai, esplikau getu. Bai, bai, Zegamarrak realakin, haupa real. Hau da. Eta hemen firma guzti daude, ez da? Firma guzti. José Luis Orbegozo. Bai, presidentia. Bai, Anza Masagista. Masagista. Etxebarre Medizia. Etxebarre Medikua. Eta gero hoi dana, danak. Ah, bai. Arkonada. Arkonada. Amiano. Kortabarria. Kortabarria. Oina, Zamorare bai, Bakerure bai. Eta gero nola ez, Josean Alkorta. Josean Alkorta. Han erri irrati, kistolotza, hola, buznik, holako hau txiko handi ez zautu. Bai, eh? Hau gero realak museo entzunen eskatu zuen. Bai. Utsi gindu, baina toki asko gartzola eta bitze guen. Bai, bai, bai. Hau, dokumentu, ose, historikoa da. Bai, bai, hau kiston balorea. Hau etxendu, que salduko ez da? Hau saldu, buk, hau ez da. Ez da interneten da zein june. Ez, ez. Eta nolako goratzen du Gijoneko atxaldeua, Jose? Atxaldeura, ba, partide ba ondo jarri zan. Bai. Zero uno irazten bana, bita bat, aia, nahar marko gatatzen, gaina, Zamora osatu zuen gula, gure porteri, azaz, gure porteri atzen. Zer porteri atzen. Eta, bertati berta ikusiko zenen? Bertati berta. Jo, ikera harri, baino, baino. Emozioa. Ba, emozioa asko. Izketa eta izketa, kirola egiten hasi barko dago? Kirola, anda, kirola egiten. Bai, bueno, zuke esan dago. Nezako, maiota izango, zuzta inbizte maiota ekin? Maiota, bai, gaina, txamako maiota, denegotako maiota egin. Jo, kategoria. Eri, propaganda pixkati barko. Oi, da, Zegamak, propaganda gutxi behar badu, hemen txegello. Zegama, haupa. Apa. Bai, abitu lehen joren bakazu. Asi guai, no Bueno, ba, hemen txea, rodillo gogorza mala izatea, eh? Meka unzo. Listo. Karrega zen da nian bezala, tipitapa, tipitapa. Ja. Oin falsolioa notan bat zeuta. Zia, zi, uste, baino, fineo, oh, eh? Bueno, zaila txen naiz, baino, bueno. Hemen txea, falsolioa noien balde, eh? Uf, nire gatzen aineo, gertz. Bai, abitu lehen dira, eh? Abitu lehen dira, eh? Eta zer zen zen zuen, Jose? Diga, zirango izen fuerte. Bai, bai. Lego, gibelan dako da hona, mende, danakol. Ah, danakol, danakol, freskoazio, gaina. Bai. Hau zeitea, zera, karreran bezala atzeak abotao? Aian bezala. Hola, xe, pixen dutxuko da atzalea, oi? Bai, bai, bai. Hase, menua. Ura. Hau segura probago. Bueno, a ver. Hostia. Gazien txea. Zar da, hau? Hau, itxasoko ura. Itxasoko ura. Eateko itxasoko ura amatele desu. Hombre, ondartza jutea izenean nik. Ba, bai, baina. Trago asko baina. Joder, enu, sekureko zi, itxasoko ura zea. Karo, geho indurani hau eman da pajara. Hau altza. Ura normala. Hau mogadan txeo, bai. Gita poi, zumoi gota. Olako. Nei, zadi, bame, aprobatzeko. A, ba, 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 botiak, nahi gozule. Ida, japa. Guango, eh? Egarri asko gini gol, egarri, hola. Josecho! Ko Josecho, emela kazue, Zegamako irriparria. Zei irriparre, Josecho, hola, guzto mateu, egun hastia. Zati daka irriparra lan hau zizulako. Ba, itxoin, erritxik infernu mondigatik, lokala saltezu nian, zei irriparra man gau. Iru hau dizket jo. Horri xeo, pasako, ja.
Bueno, Jose Txoi esker ezautuet Manolo Taberna mitikoa, historikoa, Euskal Kirolaren museo eta templua. Gaina Jose Txoi historikoa da, eh? Indurani Segamako ura eman da pajara izan zun. Eskarrak etzen egon Josepin Tabernako kafia eman, bezala zei tur de Frantzia gehiago eta buelta Burgos ba gehiago irabaziko zekin da. Bueno, Jose Txoi, gauza bat, zuken investigatzen egin oiz pixka bat, eta fijatu naiz Euskal Herriko Kirolaren akontezimintu importante guztitan zu testigu izan zehala. Realak, laroita batian, liga irabazizunean, urrun gurtien ebai. Magina, Tour de Frantzia, Euskal Herriko Itzuli, Giro de Italia, Buelta Murtzia, danetan, testigu izan zea. Ta gure arxibo sistema martxan jarri deu, eta goen dela gutxire testigu ikusi zaitugu toki batian ikusi, eh? Katarreko mundialian, Jose Txoi antzeon. Ikusi, ikusi, gara, gara! Ojo, Cristo! Onza arti azuta, Jose Txoi! Gaur, Cristo! Baina, Pantxo! Beste! Beste bideo bate argitu du, Jose Txoi. Atzeko, hau mesi da, eta atzeko inutilo ibak ez zein da, ez da, gatza gotatzen ibilizana. Oain deskurbitzi deu, urai gatza nundik atzatzen joan, Jose Txoi. Karri gazko! Andre bada hor? Jose? Kaixo? Hola, berdin. Zemoz? Ondo, eta zu? Ni osondo, zertzabiltza hor? Paseon, pixkaz. Zerra, zure etxeko terraza? Bai. Ondila etxia? Bai. Hau da sakristauneko etxea. Nire atxona eta bere atxia izan zin sakristauek. Eta horti, nindait Maria Dolores Goia, baina esan ezke Maria Dolores Goia igual jende asko, kestzaroke. Baina esatzen bali mezu, Maria Dolores Sakristauenekoa. Ah, Maria Dolores Sakristauenekoa. Eta ni miren. Ah, behitu hontzon duan. Urte askotako. Berdi. Nahi duzu ikusi itzea? Bai, ikusiko nuke. Timbria joko izut ordu. Timbria jo, bai, nori zailatzen zean jakiteko. Ah, bale, bale. Bertan, eta, ta, ta. Bale, ta, ta, ta. Bazen. Kaixo? Hola. Oi, kaixo, Maria Dolores. Bueno, ze? Zemoz. Osondo, osondo, osondo. Maria Dolores, hola, jakiteatik, eh? Bai. Ze dade dakazuzuk? Ni larogeita lau urte bete betut apirilien. Larogeita lau urte? Ez da guapa, berdan? Oso guapa zaude, eh? Haizu, eta larogeita lau urtekin... Hemen eskalera getxia ondile ez, eta eskalera korata bera, igual ascensoren bato. Ascensorea daukat eta ez daukat, nola esplikau gizut. Nol, a ber, egon bizkat, eh? Daukat eta ez daukat. Ascensore dauket, baina ascensoren papera ez diriten. A ber, a ber. Sorpresa. A ber, hemen dakazu ascensoria. Claro. A betxu. Betu, sorpresa, guai. Ahi ba, hau xe bai sorpresa. Claro. Txian, beste arma joan gehiago dakazu lauain. Claro. Claro? Claro. Hau nahi izan ez dio funtzionamentu nipini bi eurunen... Ya está. Diru, berda, hortako. Ah, dirua, berda. Claro. Por de pronto patu, aseguroa, urten ez da izan baitan, 600 euro izan ez zian urten. Momentuz ez dezu ber. Ez dut behar. Momentuz ez dezu ber. Claro. Sasoiko zauden. Claro, fenomeno. Aizu, Maria Dolores, hau asko guztau zait. Baina nahi asko guztau zait, zukaldia. Ah, bai. Hau da, komodoa. Komodoa. Ni lehenu fijau nahi zemen, zer dakazu jarreta frigorifikoan? Ma, hau, depresio esartzeko, tortzen ez zukaldea, eta esaten dut. Vale, hola, esegate, eres genial. Vales mucho. Asko balio ezu. Sonríe, parrintzatzu. Parrintzatzu. Tan disfrutauzu. Hori da. Optimista izateko. Optimista izateko. Claro, oso importante da, zertaron. Hombre. Ez amearen, hemen mine dauket, bestan mine dauket. Ez. Azpertu itezu genial, da beneko genial. Hori egila da, eta hor du nagoin berda, eunero irakurri. Eta gero, otoritz hori ere egiten den. Hori dana dana ez betetzen, eh? Hau, ez zu dana betetzen? Ez, ez, a ber. Irakorri noizut eta esai azu, ze betetzezun da zerrez. Bai, a ber. Señor, dame paz, prudencia y fuerza.
Prudencia. Prudencia, ez da kaso ongi ja. Atzutan hankia sartzet. Abai, eh? Ba, bai. Zertan sartu zuzuk? Pasuz, ba. Isiliko beharren, igual, besaten dut gauza bat, ez tiara sablar. La lengua, la lengua. La lengua. Unite zego. Que mire el día a día con ojos de amor. Eso ya procuro. Ojos de amor, esango dugu baiet. Intenta hoite deula bintzat. Intenta hoai. Vale. Baina, batzutan. Gero, que sea paciente. Paciente ya bakazu orduan. Aún diego hain, lego alden. Le no es, eh? Wow, Mandona, muy marimandona. Marimandona zinean? Bai, eh? Bai, baina kaso egizte. Bai, zen? Nere gizona karater fuerteko. Oh, zu bezala. Orduan? No, bien, bien, bien. Maitasun handi egin duken alkarri, eta dana funtzionatzen da. Ojos de amor. Claro. Ojos de amor. Gero egiten zinaten, zau, askirau. Pero paso, tamén ez truko baino, hau, ez da, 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 claro, hay que rebajarse uno u otro, pero los dos orgullosos. Zuki pleite tu zuanka cola. O era junda cola. O era junda cola. Beste, tam, te malime zu, ba, ba, bide la cosa. Euskal bat zu egiten, zu erretiratzen zea, pero zuk ez tezu eskatu ez barkasi. Ah! Bai, bale, bale, bale. Ez que nire orgullosa naiz. Nik hemendik aurrea, Maria Dolores, oera sartzen naizenean, bestiak ikutze bau ondo. Ondo. Baina espalim behar zu ikutzen, baina ez dute zu retirada, atiempo. Eta zaion, haber ze pasatzen. Haber ze pasatzen. Baina zuk, orgullua... Baina zuk ez dute zan barkatu izun... Ez dute zu eskau. Claro. Apuntauta dago. Aizu, eta trukua gora berakin, zu forman, oso forman zaude. Oh, ikaragarri. Oso. Eta horrentzako ere beste truko badakazu, seguro. Hombre. A ber, a ber. Tak. Ahi ba. Tak. Ahi ba. Tak. Amar aldiz. Tak. Eta gero, txist. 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 Eta gero, hola ikusaitu nik, hemen, torsten dien mendizita, hola itan. Ah, mendiko ikusaituzu? Eta hola iortati. Ah, bale, bale, bale. Orduan, mendikoak kopia hori daikuzu. Claro, hola iten duen. Ai, arpegi horrekin baita. Neki arpegi. Ah, arpegi ez da. Eta gero, aurre osana da. Aurre osana da. Hemen mina itau, eh? A ber, a ber. Ni gerri oso no dauket. Gerri oso, bai, esango nuke, Maria Dolores, ginasi jain da gero, deskantzuare hartuko zu. Ah, bai. Ah, bai, haitxo. Ni deskantza bardianen behitu. Ah, behitxo, oazen. Lehenengo beti atea huitxita. Atea huitxita. Hemendik. Aizu, Maria Dolores? Persiena hau etxe barruan. Hau da nire apartamentu. Hau da zure apartamentua. Orduan, famili eta tortzen danen gehiago behar dugu. Aizu, etxentuan sekretu asko daude. Aizu, Maria Dolores, hau zer da? Pasa izo sekretua, eo? Hor dane, zeigela. Zeigela? Eta gambara. Botatzeitu zutanak gora? Jaro, eta nire izan izan jarri. Eta zu gatzezea zure apartamentua. Bueno, Maria Dolores, hau da sala politia dakazuna hemen. Komodo. Goxo, goxo, komodo. Por ejemplo, jarleko hau da giten dana hola. Baina ez da tondik uten. Orduan dauketa hau. Eta nio marretazko hola. Jak? Jak. Eta, hau alaire. Ah, bolak alaire. Alaire. Hola, xe. Hemen, hola? No, hai que cruzar los pies. Ah, ez. Zeku da, ez. Hori txarretako da para zirkulazio, eh? Vale, vale. Hola, xe. Eta? Zein ikusten zuzuk telebistan? Ikusten dut, hori seguro. Iruretako notizik. Gero lau tarditan, la novelita. Zer novela ikusten? La promesa. Guaindo, la promesa, que me encanta. La promesa? Zertaz dijoa, la promesa? Bueno... La marquesa, una mujer calculadora en extremo. ¿Bai? ¿Calculatzailea? Una mandona. ¿Ah, bai? Y están en la ruina y aparentar, aparentar, aparentar. Ay, ma. Eta hori da oso txarra. Hori da. Diru ikestake, eta nahi due demora guzti erakustia badakela. Ba, eta gaina hola, bua. Eta erosin gauza iren due hori urtzatio. Ah, bai, eh? Maitasuna eta azaltzeala. Ba, bai, agertzen da maitasuna eta baita egoismoare, aman aldeti. Uf! Eta gizona tontotuta dauk, eh? Abai! El tina al marido sorbido. Bale, bale, bale. Eta nola uste zu bukauko ala la promesa? Ondo. Ondo? Seguro zaude?
Iruitu itentzat. Bueno. Gero ikusko deo. Gero ikusi behar aldezu. Gaur lauterritan, por supuesto. Egunero egunero, lauterritan, La Promesa. Hori, ezin da fallau. Ezin da fallau. Holaxe. La Promesa, allau arte. Más bien que bien. Maria Dolores, sakristauen ekua. Nik ezaki sakristaua nola bizi izan. Baina Maria Dolores, komoda bizi da. Oso komoda. Sasoia dakazuzuk, Maria Dolores. Sekretua omen da etxe komodu aukitzia eta kirola itia. Hemen, Josep eta Maria Dolores ikusita, ez da ondudaik kirola inberdala sasoi honian eoteko. Mobitu inberda. Mobitu inberda. Hombre. Ni gaur nekauta no. Pixka nekauta no, pagadik lan asko emateit. Eta zeirutze zaizu zurekin hor deskantzua hartze bali maet. Jarriko naiz? Ba, deskantzo txiki bat hartzean joa Maria Doloresekin. Lasai, bai? Lasai. Aber, Maria Dolores. Ai, egon zate, gauza ba faltazako. Egon pixkat. Zilak. Aber, hanka gora. Hola, si. Bestia? Hola, ondo? Ondo. Earki. De primera. Neretzako rekarri dut beste bat, eh? Hemen, bolak, alaire. Bolaz alaire. Bolaz alaire. Eire da hori, ez tontakari bat baten do. Baina ez da tontaketa. Ez da tontaketa. Ez da. Hola, xe jarri berda. Hola, ondo? Ondo. Ez. Ez. Ez da kruzau behar. Kruzauta ez. Ez kruzau hankak, eh? Hankak kruzauta ez, hankak zuzen. Zuzen, hola. Vale. Hemen, hemen, hankakin jolazia nahi gehala. Bai. Gauza bat esan berdizot. Hau, inorrek ez da, ez da jela hitu, eh? Hau, ez da. Aurrekoan, nobiluakin azarra guen itzan. Bai. Azarra guen itzan. Ta praktikan ipin altzen du. Ta praktikan jarri nuntzuk esan dakoa. Ta zemo resultau zon. Ba, gaizki. Gaizki. Baina zuk mango zen duen media vuelta, eta jazta. Baldak izuz egertau zaiten. Gauza da, nire zu bezala orgullosa naizela. Piskat. Eta oera sartu nintzen. Hankak inola ikutxu bat ini joan. Ez, baina hori gaizki. Ai, hori gaizki, nu! Claro. Eta esaten nu. Claro. Oain dikan apartauta itelo. Ta enekin zan, oain dik azarre daulako, honik hankak oso hotzan azkalako. Ah. Igual hori da. Baina zuk ez den duen ikutu behar. Zuk hola euki hankak kieto, eta bestak ikutu behar zon. Gaskin, de! Claro! Bale, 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 urre nahi, orduan gaur hori ingoet. Claro. Gaur hula jarriko naiz da, ba ez dit ikutu baina artere. Duzo gaski. Bueno, La Promesa ze, ikusi aldezu gaur. Bai. Bai. Eta ze pasada. Bueno, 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 bueno. Bueno, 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 trama da kau. La Promesa laizte bukau ingoa, baina lasai. Ni entera unaiz, beste novela bat grabatzen nahi diala hemen. Zeman? Bai, beste hemengo histori batekin zer ikusi handia dakanekin. Eta betu hemen dakau primizia. Hemen, Josepi eta maitasuna maigabea. Zein zen, Josepi. Maria Dolores, seguru nao, La Promesa bezala, histori joa haure, ondo bukauko ala, ez da? Bueno, ez dakiu. Bueno, ez dakiu, espero deu baiet, ez da? Ba, eskerrik asko, Maria Dolores, marabilosa zeata. Bueno. Buxu bat. Zegaman historiak arrasto handi utzi du. Badakizue, erromatar garaiko kaltzadak, erdiaroko elizak eta nola ez telefono kabinak. Argi dago Zegaman ondarea ondo zaitzen dute. Hala. Aste, oita bost pestako moneda, aio. Maiatze erdialdean milaka korrikalarik parte hartzen dute urtero Zegama ezkorri laizterketa famatuan. 42 kilometro mendian gora eta bera igande goiz batean. Jo, gogua behar du geho. Iepa, un on. Iep. Kabalditu arrain dezu, eh? Euna, bueno. Bueno, ni Mikel zu. Ni Ruben. Ruben urtasotako.
Erik, asko berdin. Forman ikusi zaitut, eh? Forman neondakoa. Neondakoa. Zertan eskazu. Oita mazazpi. Oita mazazpi? Bai. Bueno, gazte, eh, guendik? Umetan, bai. Triasinen ibiltzen ditzen. Komunion oparitu ziaten, triasineko bizikieta horietako. Bai. Bai. Eta arekin, ba, munduko txapelketan jo junitzen. Ojo, Kristo. Bai. Komunioko bizikletak egin? Komunioko bizikletak egin. Munduko txapelketa? Bai, bai, munduko txapelketa. Ta, pixka, mundun? Suizan. Ta, jontzinen, komunioko bizikletak egin Suiza. Komunioko bizikletak egin Suiza, bai, bai, bai. Eta han zegertatu zan Suizan? Irazteko aukera izan nun? Irabaz intzen dun? Irabaz intzen dun, bai. Ojo, Kristo, barkatu horro ben, baina arratxo eta utzen dukuzu. Komunioko bizikletak egin Suizan, munduko txapelketa, irabazita zu, munduko txapeldun. Hain gazte txapeldun izan la, karo, geho, bueno, hori azkenen umen jolas bat bezala da. Gero ba utzi nun. Eta? Kaminoa, hane ondo moldatzen nintzen. Eta, guain egia esan, bastante gutxi ibiltzen ez, hilo batzuk hartuta gare, erropak jolala sartzen zaio. Ruben, da, garai bateko bizikletak eta banjoetak eta ikusteko bazkazu? Bai, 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 nazket, bai, nazket. Biziketa urtetan galduta eukiet, eta komuniokoa. Komuniokoa, zerila, komuniokoa. Hemen txutzeko jo bizikleta, hotxo, alina, alina. Hau xe da, gehitzen dana. Ojo al Kristo. Hau da, komunioko bizikleta. Bai. Zuk honekin munduko txapelketa irabazi zen duz. 306 gortzalaien. Bueno, ba, saiatu. Meka, guen, ka, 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 ba, ba, lan pixar izango, nuken munduko txapelketa irabazten. Bai. Kati, bentsi, atiata, agata. Maio datzuk eta gare, porik egin bozke. Bai, arki, arki. Iagutxuk ez. Bai, bai, ekarri, xe maiotak. Hau dauk, eh, bitxikeri bezala, ba, hau. Dios, Makario, ahi, ba, gazte, Makario sartzen. Patrozinadori, no? Patrozinadori. Hau zen Espainiko selezioko kamiseta. Oso politxeza, baina. Makario, mintxe dago. Bai, bai, besta, piperpotena bat politxea bat bauk, eh. Zu gondo, guko zu baina igual. Bai, bai, hau igual, eh. Kolore bizi bizi. Bai, kolore bizi, ja. Honek enmendin galdu ezke, jo, bera xera. Betxeka esan dizte. Bueno, pasan zen, eh. Iapa. Elegante. Elegante, eh? Ba, hori justu da, Espainiko txapelketa pistakoa irazin genuenekoa. Pistakoa zara, belodromon da. Belodromon, bai. Ordungo bizikleta da dauk, eh? Hau peligroso gada, honek frenuik eta ez dauk. Ah, ostia, hemen ibiltzea zaila izan usta, Ruben. Bai, belodromon dana frenuik ez da, dana sentidu igual, eh? Karo, karo. Zegin jo, Ruben, zekin arretxu behar nahuzo, mentxe, sorpresa gero, daude jo. Bizikleta gazkoz zegoen jo, baina bizikleta jutzi nionen, ba, betikiko, ba, banozken horre gogoa uzatzuk eta amets batzuk, eta, ba... A ber, bueno, guazen ikuste, ba, a ber, Ruben ez zere jokartzen digun. Hau da, sorpresa, kaja, gizon hau. Meka guen soz, hau? Ebentxe, trigadeko motoa. Jo, arraskua, eh? Hau da, ba, bizikletak ineiten una, ba... Bai, nire honekin. Eta, hemen ze, zutik hon behar da, ez da, motontan? Ba, esi, nek ezo. Esi, a ber, tratzen ikua, eh? Zuko utxia, Ruben, nire nintxe, traketxan ezer gauzu itako. Txe, hau da, xente. Ha, zintu gialda, a ber. Hau da, xente. Hola, hola, hola. Arrankatzeko, mendik. Gau, pedala. Hola. Ez baino, hankakina. A ber, hau. Iau puntu eta horti, eman. Gugur, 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 eman, fuerte. Oh, Dios, derrek iztagatik, a ber. Hola, baino. Gaxe. Kamiseta horrekin arranko hartzen dut, eh? Toma xe, gare. Hore martxak eta hostia diltzeko, eh? Abai, eh? Benduzko, xete batek egete eta beste zeo zeba, kaso. Bai, errueda dun, traste guztiak. Bai, bai, bai. Ojo, Cristo, hemen zonioa. Ai, bai, ojo, Cristo, ojo, Cristo. Bueno, Ruben Zabaleta izango hau, ez da? Hori da. Ralitan ibiltzen zea? Baita. Eta, egunekin zehose irabazidazu edo? 2019 Euskal Herriko Rally Sprint txapelketan, ba, irabazin genuen kategoria. Nola ez, ibiltzen toki guztietan, ja irabazidazu, zehoz ez da? Zer bai, bai. Hemen zukin guztu da, nao, baina nik herria ez hau zen jarraitu behar eta... Oazen, emo, ah, bai, emo, bueno, favor, harrai, behar diazu. Bai, sartu, sartu. Ba, bai. Zea maldea, Rubenekin, kategori. Adios. Hostia. Ah. Ai, ez aldo errakatzen, a ver? Ez, ez. Ah. Kostik, ez ari, ez da? Bai, hau. Kasualia, dira. Aspaldin ibilbe hauket eta bateri, eh? Bueno, oinez gaitxeko nahi, Ruben. Lasai, bauket, beste. Adios. Traste bat. Bauke bat, seguro arrankauko ona. Bueno, vale. Seitu nekarkoet. Bueno, ba, a ber, Rubeneko inze sorpresa atatzen digu. Ikusi dugu, karretako txiek aur gogoik ez dakale biltzeko. Eta hor trialeko motuan ezen gira, bihun, bizikletan juti ere ez dakipa. Eta, bueno, zatokatzea zaigun.
Cristo, Juan Cristo, Juan Cristo. Juan Cristo, Juan Cristo. Se cago en todo. Hemen zure alde. Hemen, nun, nun nahi txapatea. Hemen txe. Alde zuen, leko. Vale, hemen txe, jarriko nahizpa. Venga. Iapa. Listo. Listo. Oso. Hau ikarri, bizkorra, eke. Ba, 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 Iñundu baino lehen aioko, beha, iñundu baino lehen. Ez da opresi. Bueno, Rubén. Josecho, indura inezakiz, eta entortzen zan, zegamara, eh? Holako txapelunak izan da herrin. Zegaman txapeluna bestek ez ez, harri jaltzak da txapeluna, eta Rubén importantean nitxun dituta nao. Behatzi urtekin munduko txapeluna, eh? Ta zerekin, ta komunioko bizikletakin. Arrapazak, komunioko bizikletak, ni imaginatzen dut Ruben komunio hartzen, lehenengo jaun hartza hartzen, apaizak Kristoren gorputza eta Ruben kabalditekin, elizatik ateatzen. Zatik, hoi da erregalua, eh? Erregaluen bihar bani da bizikleta hona ikia. Nei komunioan bakizu erregalatu ziaten, pluma estilografika. Horrekin ze txapelketa jera bazileat. Bakit, berroi urtien ez dut erabili. Ta erabilikoet bakizu noiz, Josetxo. Zuk lokal azaltezu nian, nontan joan firma botatzeko. Uka ezina zegama izgorri, aspaldin modan dagola. Txirrindularitza beti dandik, ta berdin errik irola. Udazkenean gora begira, zenbaitek bero odola, saskibaloia, raliak futbol, edo pelota eskola, elkarri estu lotuta daude, zegama eta kirola. Ei, ama, olio bada, hor? Mari Carmen! Mari Carmen! Mari Carmen! Mari Carmen! Kaixo! Haupa, norbaita mila hau zabiltza? Mari Carmen bila. Ez zer da, zure lagunen bateo? Ez, nero olioa. Barkau? Olioa. Zure olioa? Oan txeku zidet, hor? Bai, parranda datzen da. Parranda datzea? Bai, bai. Juten da, nik egoten ezin tabernetan, juten da horrea, eta ber, ikusten da, bueno, ezakit. Egitan! Zure izan nola da? Eintzane. Eintzane. Ba, nahi bale maizu lagunduko izut bilatzen, Mari Carmen? Bale. Ez zeite zaiola, toz, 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 toz! Ez, ez, Mari Carmen, Mari Carmen! Mari Carmen! Toz, a toz, Mari Carmen! Mari Carmen! Haupa, kaixo! Mari Carmen ikusi alezue? Zein da, Mari Carmen? Olua. Olua. Olua ikusi alzu, olua. Ez da zua ikusi, ez da? Linda. Ikusten bali mazua, abixau. Bale, ba, ezkerrik asko, eh? Mari Carmen. Mari Carmen. Mari Carmen. Habe, joan jendia do. Galdengo jo, a ver. A ver. Hau, pakaixo. Gabiltza Mari Carmenen bila, ba, ikusi ez zua Mari Carmen? Ah, lehen aurri ikusi dut. Ameran, Xantoneko kale. Ezkerrik asko, eh? Venga, gero arte. Ordu nan dijungo, geha, Xantonean. Mari Carmen. Mari Carmen. Eitu. Esan diguen Mari Carmen hemen daula. Ez que hor dago. Mari Carmen mil daude. Hori da. Mari Carmen. Mari Carmen, maitia. Mari Carmen. Mari Carmen. Ez, tota rapa. Mari Carmen. Ja, ja, ja. Ai, Mari Carmen. Ai, Mari Carmen. No, ez que txaks. Va, ja, ja. Osondo, Mari Carmen, orgoitik, osondo, osondo. Venga. Hortik, eh? Arte, arte, arte! Ja! Arte! Mari Carmen!
Etxabelduna! Totxan! Maricarmen! Oio karrera primera nindeu. Beitu. Ezu, Maricarmen, gauzatxo bat. Txintxo portau. Vale? Sorte on. Bai? Antoko ezut. Vale. Bueno, jale, hori arte. Maricarmen! Toses! Maricarmen hortik aldabili, betxu zazuen esaldo. Maricarmen, aintzane! Urduri nao, nun dao, Mari Carmen? Ai, etxen da, hola, Mari Carmen! Justo edarra hartu benik. Kaletin iguan da, olio bat ikusi eta esan dut, hau, Mari Carmen da? Hain zanei, eskapa gointzako berriz? Etxian utzi ez zuzu. Bueno, olio baten bila hongo zan. Olioa ez, oliarra. Bi konsejo egon mango eskitzut. Bat, zeatik ez dituzu txakurrai bezala txip bat jartzen, edo bezala poteoa ertetze zean ian, korre, estensible bajarri. Danun artian erosiko jou, ez? Urrendezko. Ezkerrik asko, intzane. Bueno, ba, herriontan inden ikorrika, ez dakizu ezen bate. Korrika etorri nitzan, entrenau inun, Jose Pikin, estep? Bari Carmenen bila korrika besteik ez teguin, ridikulo fiskate bai. Baina hau, hau berok eta bakarrik izan da. Betxu zigatzen zitzaiten oindik. Aupa! Pa! Kaixo! Pa! Ze, ze martxa? Ba, emetxe. Piskar, entrenatzea. Entrenatzea? Ai. Zer diak, golfeko makilako? Ez. Aiz. Aizkorak. Miru, bost! Bueno, ez dizut, ez ni mire naiz. Ni Joseba. Joseba, opa, Joseba. Eta zeitez horrekin? Ba, aizkora nein. Da, harri jaso piskat eta baneti piskat. Harri jaso eta aizkora nein da. Pentsatoia egiten nibitzen naiz piskat. Zeitezula? Pentsatoia. Bost kirol bat egin dugu euskal kiroletan bai. Bost kirol? Bai. Harri gartzen hasten geha? Harri jasotzen hasi? Bai. Gero, gizaproban? Gizaproban? Aizkoran, txingakin eta korrikan. Pentsatziakin bakarri marea inaiz. Bai. Bai, gurire, mareatzen batzutan bai. Aurratiak azaten urpiskat. Bai, urpiskat, urpiskat hartu behar, no? Da, internetzen ikon. Nundik hartu urpiskat? Hor da, niturri bat etio. Goxu aldo gaura. Bai, oso urberezi da. Ah, bai? Bai. Urberezi ja? Bai. Zurekin, jongo naiz? Hazen. A berba. Jesus, baino, nondo hemen iturri ja, ba? Metxe beran. Bona ze, ur, milagrosua. Bai, horrezakan dago zoromen da. Ah, bai? Bai. Azte bukaeran pixka-piskat parrandan ibili naiz. Oin berrako pero gabe. Hau hortako zuna da. Bai, eh? Bai. Dale, orduan. Probengo dugu. A ber, ba? A ber, proba, merkoa, ez? Bai, proba. Uau! Horri bak izatik entzio horrezaka? Bai, eh? Hombre, botak aiten botetak bukatzen zurako. Ostia! Malak izo zerren uzkeak, antz. Zerrena. Benetan, eh? Arrautz uste lana. Bai, horre esik atia berozia. Proa inberde. Jende asko, dortzen da urronin bila. Egon, dutxea zuan. Nio. Una. Ez. Sentitzet, baina nahi jo errezak auki, azte osoan, hori eratia baino, benetan. Zu, gezurra esan dia, zu. Nik ez te probauko. Zu, gezurra probauko, ezke, beti eraiten nahi. Gente, bauke, azutu aldeo, gero hori eratu baina nik ezin. Gezurra esan dia zu, eh? Oso ondo azigea, Joseba. Oso ondo azigea. Laguntzeko peralde, supentzatuloia preparatzeko. Beti, izaten dugu laguntza behar dugu. Ozen. Bina ba. Buen, beste gezur bat esate baina zu. Ez. Bai. Hendi aurrak gauza errexago dira. Bai. Kusiko dugu. Aizu, Joseba. Ze paraje? Bai, hau txoko garragatzen dago. Hemen entrenatzia da, eh? Bai, hemen gustora ditzen ez ni. Hola, gogaldi doan emintzen eta bista gehatzen denen, bai. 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 Hala. A ber. Hemen? Bai.
zebe montauta? Bueno, bentxe nire txokoa dugu jarrira. Txokoa? Hala, bitu. Hemen, txingak izango ja horiek. Bai, txingak. Eta arreak. Bai, gizaprobako harri. Gizaprobako, nire bai. Hori, boa. Hemen korrikaitekoa? Bai, hemen pixka beroketa lanak egiten ditut hemen. Hemen kardio? Bai. Ez, hemen kardio. Bai. Eta hemen harriak, ez da? Hemen harrie, bai. Hemen nia hitzen ez, da hor semea. Eta, barka hue, baino, eski hemen zaldi bat ikusiet. Bai, hori, hor txaten da. Hemen bizi da? Bai, bai, bai. Zuekin? Bai, hor txe. Hure entrenatu denak ikusten ahitzen da. Animuak emateko? Bai. Ez, hau publiko bezala da. Hori da. Eta guai, entrenatzen hasi berdeu. Bai. Nondik hasi berdeu? Ba, harritik hasi beharko dugu. Harritik hasi beharko. Aurreneko probe, harrie. Harrie. Bueno. Zein nahizu aurrena probo. Hau probako dugu, ez? Horre, lan txarrauke, eh? Nu aldu, ni preparauta torri nahiz. Ba, lau marko dugu, erropaz. Erropaz aldo guardau? Bai, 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 bai. Bale, ba, egon, segundutxo bat. Txiki, egon hor, etor hori da. Zu vigilau, ez jun hortik, eta ontsegea, bale? Hala? Joan, ja baki lan hasi behar deula eta. Bueno. Bueno. Joseba, hemen gean. Bai, hasteko munga, ja. Juan, kola pixkat eman eskutan, da, ja, jasotzeko munga. Kola eman behar dago eskutan? Bai, bai, bestela agarre pixkat behar izaten du. Agarria. Bai. Onda usteko. Eto. A ber. Ben. Kazuela hontan kola... Bai, bertan egiten duta. Hemen itezue? Bai. Kazuela nitezu kola hau? Bai, bai. Zerrekin itea kola? Hau iten da, ba, oligo pixkat botatzen da, eta gero pinuin erretxinekin. Pinuan erretxinekin? Bai. Kola? Bai. Bai. Hau baldak izu zerren tankera dakan. Ni honekin depilatzen naiz? Ba, honek balio dugu luke. Bai ez? Ta bain? Ba, bain e... Bat. Gomeri. Bi? Dala, behitu! Esaizu? Betxu, el laserra berrik ez dakazu honekin. Berri bizko. Lehen ez dugu, esko eta. Hemen dikendu eta hemen behau behar? Hoi da, hoi da. Eta gari bat balioko luke. Hora, Turkiako berreketa ez du, eh? Ez, ez. Egi esan. Fresno, zen bat kiloa ezka honen? Benda guzu. Nuen jartza. Egun kilo! Gauza bat hori ni bi aldiz da, eh? Bago bere kargea bai. Hanka kondo iriki eta hartu aldezen azkena. Azpitik hartu. Tore aurreago, aurreago. Aurreago? Hola, hola, hor. A berre. Peauta eau nahi zuen. Ai, peauta nao. Dire. Eone, bat. Bi. Be. Oitu bintze egitezu? Nik gauzat, nik nahi dikusi, haber berriz ebrometan nahi zean, ozuk benetan jasotezu nahu. Bale? Saia, goe bintze. Ego momentu bat, ego momentu bat. Gauzak hemen profesionalen goitugu. Nik ikusi eta hau, telebiztan nola itauela. Aizia emateko, ez? Ah, bai, bai, bai. Apa, Joseba! Gora, Joseba! Animo! Egi jaza? Joseba, ez dakite, baino. Hau, egun kilo baldima. Ta ni berrota mar bat, nire jasoko nazu. Zaiago, igual, eh? Ingo deu proba? Venga, lehen hau kendu berdet, baino. Peauta gehau nahiz? Peauta gehau nahiz, honekin! A ber, tira hortik. Oizu? Oizu, bera, egon. Ahi ba. Oida. Ja, ez da, egon. Hemen lagako deu. Tain, hartu, nahi balak izu ze guztatzen zaiten itea, porte. Zu hola garri, eta ni hola, eta zuke mendik hartu eta, shup, gora. Ingo aldia zu. Faure ez, Joseba. Venga, jarriz dut jo. Txiki, betu egon do. Betu egon do. Bat. Bi, zairo. Gosa ba! Joseba! Zote egin dugu. Eta, bale, orduan beste probe, bardau? Bale, giza proba. Giza proba eta batzizako. Aber, robetzen puten nahi zen. Ura moitu ez du baino, hau ez du moitu. Zeba, ez te moituko, arek egun kilo. Ba, eta honek lareun. Lareun kilo? Bai, nahi zen proba. Zau moitu itezu. Bai, nahi zen proba. Ni dana proba nahet. Dana proba eta, a ber, buelta, man buelta. Hola. Eta, listo zara ia. Ah, listo no, ja, hola xe da. Bai, impulso hartu. Nola. Etorri aurrea, eta guain tire emar diozu. Hola, impulsua eta tira. Hoi da. Hoi da. Hoi xe da. Hor di joa, eh? Beiz de impulsua hartu eta beiz de zaio. Berese. Hoi da. Hor, hor, hor. Ez errez? Ez. Zero? Zentimetro bat ez. Benetan hori moitu itezula. Normalen bai. Hone, erra? Eone? Iru.
Bi! Demo junezu? Bai. Bera, bat. Bi. Ay, ama. Hemen noen, hola jarreta Titanic bezala. Hor, hor, hor. Haura indau. Urrena. Eskoran. Ba, nik uste eta eskoran hobeto ingoetela. Hame, txiki. Txiki! Zemoz ni joa. Ja, bai, bai, bai. Lasai. Oantxe da torronena eta guain guet, primeran. Baiet. Hoi da, a ber. Guaza. Hemen txe dauzke urre jarrita. Eba. Bale. Bale. Zago dau? Zu hazi. Kontu zer? Oh! Zara, Joseba! Hauzen da, Joseba! Primera naizea! Gora! Fuerte! Hortxe! Oso ondo! Kiak! Bueno, nila nekau naiz, eh? Ja? Txanda. Kiak egot, eh? Txanda, amarko idazu. Nik eman berzu txanda. Bale, ez? Bale. Poliki-poliki, eh? Ezi, min dijon lendita, orte segiba du. Hola. Ba, bine, usabe. Hoi da. Oh! Ba, hori bastante. Oh! Hola, ordu bete, hongo, eh? Dau zintu zelo zintu zegoen, gubillon artian, torzen jonean. Beste bi falta dia, txingak eta... Korrika. Enterna bingoet. Eta, torriko naiz, eta nahi moa. Vale. Apustua, o...? Apustua nahezu? Bai. Apustua. Vale. Urre... Ia, ma, entrena behin berroain. Aio, urak ini joa. Vale, beragun bete, han. Ez. Ez. Bueno, bueno. Utsingo zuzuk, genio berdezuta. Vale. Aio. Vale, agur. Joseba, hemen ator, eh? Entrena zen, txingak hartuta. Alde batetik bestea. Io! Bello, bello, oan nila imer. Hebe, ikusta ezo. Bai, bai. Topen abil, eh? Hori bai. Hidratatzeko etxeko urak arriet. Ni bakito hain, zehatik gana ezin ditun gauza kaltxata harri horiek moitu. Zukur hori emantzia azulako. Hori bai, zebak indarra daka. Zeba daka indarra? Ez du lako inoiz ur hori eran. Hori hola da. Eta, bueno, Joseba, ikusta ezo bezala, ni entrenatzen hasi naiz. Hau ikusita da zeltzai pixkat, nervioso jartzen. Pixkat, pixkat. Entrena bal ezo? Eunotan ez? Ba, zi entrenatzen, ni fuerte nao. Ikusi ezo ea puztuen genuen ez da? Baina ez genuen esan, bakoitzak itabazitakuan, zen aizun. Bala zai ontzatxe, bilo ati pentsaet eta. Nik irabazitakuan, bak izena eten. Entrena hau, eh? Porte! Baina porte derro bat, eh? Eta zuk irabazte balema ezu, egon lasai, nik ingo izuteta, depilazion de balde! Eskarik alkalde, beba! Ojo al Cristo ikusi zehatzen duen, Zegamako Elizatarian. Se prohíbe jugar a la pelota en este cubierto con pena de 8 reales o 8 años de cárcel. Ojo al Cristo, ze, Zegamako parrokoa zein da, klinis budeo, ze, Cristo. Igual, hemen iota harrapatzen mani mau. Pertsona bat, ostia, eskopetagin, ojo al Cristo. Iepa, ze mouz? Iepa, ondo, zueke bai. Ondo san beharko? Bueno, urte askotako. Baita nike, ni Mikel zu? Fermin treba, atoa preba. Fermin atzea. Bai, da geba pelio auket mazkiaran. Mazkiaran? Arana, sara salua, larrea, eta ez nahi gutxi eta buztan arrea. Zue, fenomenoa. Nola nahizu deitzia, Fermin? Maski. Maski zea. Zea man, maski. Humeke, maski ordal, eh? Adios, ojo al Cristo, maski ordun. Fenomenoa. Bueno, maski, hemen, oikierri ondo armatute ikuste zaitute. Superpuesta, zean, lepon hartutata. Tiratzen jeltzea.
Bai, tiroplatoa. Tiroplatoa? Baina, zenbat urte askazu, maski? Laroita zazpi. Laroita zazpi? Eta goindik tiroplato ni biltze zea. Bai, bai, bai. Mekau esos. Lehazpiko oen itxidu, kanpoa eta... Bai. Ahun itzen laun bat egin da. Esan ziren, bukau nonen, oita bestetik, oita iru jonitun da. Asko, eh? El que tuvo retuvo, cuando te vas a retirar, maski... Jo, maski, urte asko tirua jatzen platu eira. Bai, bai, ni asko tiaudet. A campeón de Alabara izan naiz. Abai, eh? Txapeldun ari izan altzea. Txapelik ez duen maten orduan, eh? Ah, ez, eh? Gero urda ez figo kasko kaitu, baino, txapela baino gustora okartu no ura. Premi jo bila, urda ez figo bat. Zen bat aldiz izan za txapeldun, maski? Ez naiz jabetzen leku askotan. Leku askotan? Bai, hor da nahi entzaltzen hau geni. Danetan? Trajaipe jumbare. Trajaipe jumbare. Ona zen, bien, eta ona, izango zea, maski? Bai, bai, bai. Izan bai, nintzen. Izan nintzen, baina guen ona. Ni kende egin dibitzeko nahi zona. Baina, alare, hola, ez zau bidea emateare bai. Zara da. Hala da, bai. Eta hala, hain hon deoteko zeiten ezu, maski? Zego saltzezu? Ni goizen, Coca-Cola egin zopa atzuk eta hola eta geho anistragoa. Baina botilati ez, ba. Apunte nio na, ez da? Afinatzeko. Zalauntzio baldak amazki izokin. Bai, bai, bai. Eman, gozatxut eskopeta nahi batzu. Bai, eman. Bai, eman, gozatxut eskopeta. Hola, errexago. Hola, ze, errexago, maski. Bai. Hoi da. Ta, trukoik balda. Hola, apunte nio eta afinatzeko ego. Erdi, gozatxe, eman. Maiztaka nahi. Ara, hemen, launa hor dezu. Bueno, atxaldeon, ni Mikel, zu? Epa, ni Joseba. Joseba urte askotako. Atxaldeon. Bosten ez hau zilaz. Zea marra zure? Zea marra, arki, bai, bai. Arki, arki. Zure tiro ni biltze zea? Bai, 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 biltzen, bai, biltzen. Hemen txapelduna, esan, eze, gipuzko bai, akota. Bai, handi, gainea, txapelduna, bai, bai. Zure txapelduna? Bai, bueno, aurten alatoko da. Ez da gine izango, bai, bozorion, bai, bai. Aki, jauen, zoz, pasi, nau. Erriko festetan. Jo, erriko festetan, bai. Merito doblia, gaina. Bai, mentxe gaude, eh? Tiruan txapenula nenako eta goa ingua, maizu hon aldau. Bai, oso, oso. Bai, bueno, mutileak, honea, etorrizko zeo zein beharko dugu. Ba, bai, inbarko dugu, ez? Xabiru txekin bat, Platon. Txapenula, txapenula kontra. Ni nahi bezuez platera botako izkizu eta nik azkeneko tan dau ingot. Oso ondo. Bueno, ba, hartu eskopeta, mutileak. Hola, batea joan. Vale, eta gauti atzekoan? Hau, beize aurrea. Ah, beize aurrea, bale, bale, bale. Platera jartze zuen nian. Jarri. Oida, botata. Japa, ostia. Bueno, nahi zuen nian, hasi? Kasko gantzit. Kasko jarriko jeu, eta lehenengo tanda Ferminek. Nik platera kargatzea nikua. Vale. Hauain Ferminek ba esan dakon, zuk gatillo eman. Ba esan dakon, nik platera soltatuko. Vale. Baina, arrautza egin kuidao, eh? Eta guen Fermin! Eman, jo Ferminak da, lehenen gua Ferminen alde. Bigarrenak kargatzea guaz. Da! Hala bestiare, jode Fermin, hau da fenomeno hau. Guen diore, laroita da urtiko, zazpi urtiko etxunea, eh? Da! Yes! Horrega lindik! Bai! Bai! Irutik, bi! Bai, eta guen diore. Alde ingo bintzat. Goiti juntza, goiti. Fermilean esanetara. Ba! Jopa, ema dio Fermilek edo. Bai, no, atzenekoa, Fermin. Venga, atzenekoa. Ba! Ala berrize! Ikiar, ikia Fermilea. Osteti lau! Ostia, zari utzizu? Jaun handra maiteek impresionantia Fermilean tiraldia. Eta mentxe daukau, xapelun gaztea. Ba! Hala, ban batekoa, Joseba, ke, edarki eman dio, edarki baino beto, meka huesos, hartu txua. Ah! Meka huesos, berrize, dan batekoa. Ah! Gapa bestiare, meka huesos, bitan gaina, bitan gaina, fenomenoa. Hala, poltsuko sartizu, ba? Apuntzen bire. Ah! Gapa, oi. Alde dugu pixka bat honek, bosgarren nahi joa eta hemen txedeko hau enpatea desenpatea, biak txapel duen. Ei, nahikoa behu. Berezi dute txapela biak. Ba! Beka hau eso. Enpate! Bi txapel duenak, eh? Kate hori ja, eh? Kate hori ja indezue. Haze tirada. Ni prepatuko nahi pixka. Baina berak irazko. Baina, abarzeik endaten, eh? Abarzeik endaten. Ego hori bat, hemen txapel duen eskopetak jozea. Bueno, prepatzen nahi joa. Ez unen. Bai. Ba! Bastante hondo, Pablo. Bastante hondo. Eso no. ¡Epa, bestia! ¡Epa! ¡El tubo la retuvo, Fermín! ¡El tubo la retuvo! ¡Va!
kopa bestia. Hermen nire zimar du guen diberak. Bueno, utxio, paka nire atzen modu bai. A ver, ba. Ba! Eka bestia. Hortzi hau, eh, jokotxo garra honu behi. Ba! Uf! Hau jarrea, lo! Bueno, un bintxe, berdin, eh? Aixu honekin, aixu honekin. Gaki, jotzen dela, esan dela, esan dela. Bueno, jopa! Txapeldunekin dana pegatzen da. Ai. Eh? Zegama, plateli peutzen duen. Da ni, aste oso honekin abil, eh? Japa, hola jarrita, jopa. Hola, hola. Iparragirre urretxuko bazan, eta Zegaman, kanta batzuk intzitxun, da nik kanta bana izuet dedikatu. Abestileak esaten du, zibilak esan naute, biziro egoki, Zegaman entzun dala, dan bateko ugari, tiro platonari dira, Joseba eta Maski, ta hori gutxi balitz, baita ere pagadi. Eta esaten du, bi maixu haundiekin egin detzaiua, Maskiren konsejua, jo erdin tirua, arratxalde osua, puskatzen platuak, eskerrak etzan azaldu, Maikarmen oiua. Bueno! Maski, esan zenian, txapel asko eta urdoi azpiko gutxi eman zizkizuela. Na jo, urdoi azpiko txapela baino. Bagaur historia aldatuko deu, favorez? Jepa. Nik txapelik ez baino, zutzako ekarri trofeo eharrazkoa. Aio, Maski! Jod, netzako? Jod, eskerrik asko, Joseba, mila esker. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko, Zegama. Gaur Zegamako bezero, giroa goxo ta bero, gutxigo ez gendun espero. Agurta erdi naiz xabelean, dudan utxunea edo, ai Maikarmen edo antzeko bat, kasuelan baldin balego, kasuelan baldin balego. Esan azarrote gio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua eta biba zuek. Horo zama! Horo!